Readurra edo antzerkia, atearen kolpea, etekinean oinarritutako haremanaren drama. Mozala jarri nahian, izan naizela, izutzera deitua. Ezintasunak eragiten dizun mehatxurako grina. Testosterona eta violentzia dosiek nagitu naute. Saketa ula zaharkitu horren gudu zela, ja ez dut onartzen. Godela bana, ta egizu lasai, abesti hau bolta, eskaintzeko dudan azken oroigarria. Bar kuberean gindoa zela, saldu zenidan. Laguntzara ez aztu arrazoi ezberdinengatik gaude hontan. Ez nau motibatzen relatuen guda borrokatzea. Denboraren abaita sinesten dudan justu